ikastolara joan nintzen nian, Ezurretako ikastolara joan nintzen 20 urterekin, 70an. Eta horra joan nintzela nire euskara oso traketsa zen, oso. Behar zuten nire titulua baina. Titulua behar zuten ez joan nintzen nire 17etan, baina emakume batek... Zer ikusi zenun joeteko ikastolara? Ikastolaz, niretzako Labilako maistra izatea niretzako zen, maistra izatea hasteko ezan sekula interesgarri izan. Sekula. Peritaje merkantil egiten hasi nintzenik. Eta gero utzi nuen peritaje merkantila eta gero konturatu nintzelako ofizina batera joan nintzen, eta konturatu nintzen ofizinak eta neuk ez dire eskarela sekula ondo konponduko. Eta orduan amak esan zian Maume eta zer egin gura dozu. Bakizu lan egin beharko duzula bitartean. Niri klase partikularrak emanan nituenik, eta hori gustatzen zaten. Niri umiekin gustatzen zaten, baina maistraren ideia ez. Eta orduan, ospitalean klaseak zeudela, hasi nintzen klaseak ematen. Eta umiekin oso, nire umeak asko gustatu izan beti, eta irakastea. Orduan, magisteritza egin eban, bitartean, Gasteizen hementxe esaminatzen. Lan egiten nuen, klase partikularrak eta ospitalean klaseak emon, eta hemen azertu. Ikastolak momentu hartaka, ospitala zen terrible. Umeak ikaratu egiten ziren. Osa, nik umeak asko maiten ninduten, lastandu egiten nitzuelako. Baina, lastandu egiten nituen, negarrez egoten zirelako klasean, bat zeukaten emakume terrible bat. Horantxe, denbora guztion, ume txikiak, oiuka tratatzen zituen. Gaini hor! Burua moztuko izkizuet! Holakoak esaten zizkien. Eta orduan, ni nengoen, benetan ekokilta, terrible ikutzen zitzen. Orduan, klaro, laster egin nintzen, umeen maitatua, errez. Mundu terrible hortatik, kanpo ziren ikastolak. Hor, zegoen, andereño bat, miren Arratiarra. Artetxe? Artetxe, miren Artetxe. Oso goxua zan. Eta miren Artetxeren gana hurbildu nintzaion, ezagutu nun, karo, ez dakit. Ja, 18 urte horietako ikastolak hasia ziren, badakinit Donostian zeudela batzu prestatzen, eta batez be kontatzen zuten eskola kontatzen zituzten gauzak, ziren, karo, nik ikusten nuen realidade hartatik zeharo beste zeo zer. Maitasunez, errespetuz, jolastuz, ikasten ziren gauzak, eta nik hori nahi nuen. Gainera, eski eskola, eskola, ospitalean gogoratzen ditut umentzako marrazkiak eta egin ditu gauza batzuk, pizka bat alaitzeko, lekua zen terrible. Orduan, ikastolak, ziren beste zeo zer. Gauza gutxi ziren oailik. Durangon, miren Artetxe zegoen. Behar bada ni joan orduko, ni Izurretan sartu orduko, igual izango dire beste bizpairu andereño, Isabel Astoreka seguruenez, eta Izurretan Maribik jaio. Eta da, Maribik bigarren beste nor behar zutenan, eta ara joan nintzen. Itxarotan euskan Izurretakoak, titula noiz amaituko, noiz atarako, eta zuzenian joan nintzen. Nortzuk izan ziren guraso aldetik, andereñok aipatu dituzu? Gurasoen aldetik, Durangokoak baziren onandiak eta baita ere Antxon Alberdi eta oiek ezagutzen dituan. Anton, partatu. Baina Izurretakoak, Izurretan gogoratzen dudan nagusia bakarra da Aitor. Aitor Sarobe. Aitor Sarobe, hoxe. Aitor Sarobek lokalizatu ninduen edo, lokalizatuta seguruenez egongo nintzen Maribiren bidez. Eta, baina, arekin egin nuen tratu. Eta sartu nintzen ikastolan... Eta ze beste guraso ziren nire? 3.000 bestako soldatakin. Ez hori sozialik ez puñetarik. Beste guraso, bakarrik gogoratzen dut Arratiar bat. Haren abizena, esaten jakin berko neuke. Ahí está. Gorostiaga.
Gorostiaga. Aiestare, bazeuen, aiesta umea gogoratzen dut. Bai. Eta gogoratzen ditu baita Juan Miguel edo Jose Miguel Gorostiaga? Jose Miguel Gorostiaga igual, Jose Miguel igual. Gorostiaga ondo gogoratzen dut. Bizi da bineo. Zuegrea, esaten zuen.